Polarizazio ariketa. Daukazuela parziala prestatzeko horri horretan. Polarizazio ariketa. Hogei voltio. 0,5 ohmio. V-control. V-control, 0,5 ohmio, MOSFET transistore bat, eta ezaugarri bezala esaten digute, eta eman behar dizkigute, gidatzen hasteko honek behar ditu 2 voltio. Eta bere K parametroa lotzen dituela bere ezaugarri fisikoak, guk behar ditugune ezaugarri elektronikoekin, K da 22,5, eta unitateak ikusten baduzu hor, hau intensitatea ateratzeko, amper zati voltio berbi. Baita ere, esaten digute, ezaugarri bezala, transistore honek on dagoenean, osea, gune ohmikoan dagoenean aplikazio honetan, esaten digute, RDS on dela 4,9 miliohmio. Ezaugarri bezala, ezaugarri horretatik gabiltza atatzen. Beste gauza batzuk ezaugarri horretatik, ID max. ID max, esaten digute, 116 amper. Eta VDS max, berdin, 40 voltio. Datuak, sin más, eta galdetzen dute. Ze tensio behar dugu sarreran, ID nahi badugu 15 amper izatea. Eta bigarren galdera, ze tensio behar dugu jartzea sarreran, transistorea gune ohmikora pasatzeko. MOSFET gune ohmikora pasatzeko. Hau da, zeharo izteko. Guazen pesatzea lehen dabiztikoa. Hemen V-kontrol ez digute ematen. Gu badaki hau, 0 denean moztuta. Azten bagau igotzen, intensitatea azten da pasatzen. Eta esaten digute. ID baldin bada 15 amper, zenbat izan beharko den hau. Intensitate hori pasatzen da transistora baldin badago horrela edo horrela. Bueno, hemen 15 amper pasatzen baldin badira, hemen 7,5 voltio eroriko ziren. Hemen 7,5 voltio izango genituen. Hemen, ID baldin bada 15 voltio, 15 amper, hemen 7,5. Eta VD izango zen 12,5. Nahiko tensio altua. Horren, 15 amperekin, horren resistenzia txikia daukago hemen, tensio hau VD nahiko altua dela. Osa, ziurrenik egoera hontan egon behar garela. Transistora horrela egon behar dela. Marraztuko dut? Venga, bai. RD, 0,5 ohmio, tamen 20 voltio. Hau RD. Osa, zirkuita hau izango zen. Eta ze tensio behar dugu, hemen, hau izateko. Bale, pues, eredua, hau baldin bada, ID eta V kontrolarteko formulatxoa badaukagu. ID honetan, ID eta V kontrolarteko erlazioa da, K zati bi, eredu honena, hoxe, begira, K zati bi, bider, VGS dala V kontrol, beraz jarrik behar dut V kontrol, ken VTH ematen digutela, bi, berdi, K ere bai ematen digute, ID esaten digute 15 dela, beraz hemendik, bakantzen badegu hemen,
hau ateratzen da 3,15 voltio. Hori egin dut, etxean. 3,15 voltio. Zerotik bira moztuta. Bitik 3,15-era, intensitatea zerotik 15-era. Hortik gora, onditzen da oraindik gehiago. Eta hor esaten digute, bigarren atalan. Ze tensioerekin sartzen dago ja gune ohmikora. Ja ematen du, eman dezaken intensitate handiena. B, atala. Osea, V kontrol gabiltza onditzen. Gabiltza onditzen. Eta hau joan behar da murrizten, onutzaino. Horren, ikusten duzue, justo mugan, hemendik onuntza gaudenean, asetasun, ohmiko gune horretan, baldintza hau izan behar degula. Justo mugan. Osa, hau joan behar da murrizten, eta berdina denean, gehiago onditzen badegu ordean txikia izango da, mugan justo baldintza hau izan behar degula. Horri erantzuteko, hau erabili behar dut. Formula hori. Justo gune asetasun eta ohmikoaren artean, VDS da izan dezakegun minimoa asetasun gunerako, VGS berdin, VGS dala V kontrol, ken VTH. Badakigula. VDS da transistoraren VDS, baina VDS hau lurra baldin bada ere kalkulatu ezakegu maila hau eginez. Orduan jarri behar dut. VDS da, VD, dala, VCC, hogei, ken, ID, ez dakigu ze ID behar dugun, bider, RD, VD, ken VS dala 0, berdin, V kontrol, ken VTH. ID eta V kontrol. Baina, hor gaudenez, asetasun nagune ohmiko justo muga horretan, hemen ere oraindik hau betetzen da. Beraz, hemen jartzen badut formula hori, VCC, ken, ID, K zati bi, ez daguna, V kontrol, kalkulatu behar duguna, ken VTH, parametroa, berbi, bider, RD, berdin, V kontrol, ken VTH. Hauxe batzi beharko genuke. ID beharrean jartzen baldin badego, ez ezagun bakarra orain V kontrol. Erabiliz, gure baldintzaren justoko muga hortako baldintza, berdinketa. Eta hoi, ebazten badegu, ateratzen da 3,8 voltio. Begiratzazue, kuriositate bat. V kontrol, bi arte moztuta. Gero, bitik onutza, 15 amper handitzen da. Eta gero, hemen 12 voltio, eta gero, bakarrik 0,6 voltio hietan, horren beste, o gaio, uste dut gaio, beharko zuen. Ide bikoitza, hori da, mendekotasun kuadratikoa daukagulako. Ez da lineala, orduan, lineala ez denez, hau handituta, ide handitzen da asko gehiago, hemen txegi egon gaitezke. Bale, orduan, hau da erantzuna B atalekoa, eta lehendabizikoa. Honekin jartzen dugu 15 amper, eta honekin gune ohmikora sartzen dugu. Balio horrekin kalkulatu dezakegu ID, bera hori ez dut egin, eta ID hemendik aterako zen.